Lo hicimos y no solo lo hicimos, lo logramos. Azkapena libre y no solo libre, legal. Azkapeña, Herriakasque, el Cartruque y los 5. Todos. Erabaki genuena izan zen, Espainiar estatu errepresibo horren aurrean, herri borrokan aritzea, lanean aritzea, eta gure garaipena izan da aktibatzea lortu genuelako, inoiz baino gehiago egon ginelako Azkapena kalean, eta gainera internazionalismoa landuz, hori delako gure lana, eta beste eragileekin elkarlanean, ez? Eta eskerrik beroenak eman, bide lagun izan zareten guztiei, ez? Urte guzti hauetan zehar, bai hemen Euskal Herrikoak, baita gure lagunak diren beste herrialdeko lagunei, ez? Eskerrik beroenak. Gure gatik noski eta ingatik, gora Euskal Herri Internazionalista, gora munduko gorrik gorkanariak. Se va un poquito.